Alkasa Bantzokia, Ramala, abuztuaren 19. Dena prest, Checkpoint Rock dokumentalaren estrainaldirako. Gaur imagina zuzez zoragarria den bapatean gaur egotea hemen Ramalan egiteko estrenoa Palestinan. Badakit hori ez, jende pilu bat gaudela, beraz, espero dut jende guztia unkituta bukatzea. Dokumentalak argia ikusiko du hain justu ere dokumentaleko protagonista diren musikari palestinarren lurraldean, eta horrek ikusmina sortu du Ramalan. Hain ezberdinak diren bi kultura lotu nahi dituzte egileek, eta horretarako aukeratu duten bidea musika da. Ez duela jola 6 hizkuntzan egiten duzun, horregatik ni betiani defendatu izan dudala, ez duela jola 6 hizkuntzan abesten duzun, benetan komunikatzeko gogoa baldin bakazu. Lanak Palestinako egunerokotasuna islatzen du hainbat lagunen testigantzarekin. Egoeraren krudeltasuna irudikatzen du, baina krudeltasun horren bestaldean bizi poza duen herria ageri zaigu. Sekulako grina dutela bizitzeko, parezizugarria da ze kapazitatea daukaten baita ere, naiz eta herria suntsitu berriz ere eraikitzeko. Dokumentalean parte hartu duten musikariek antzokiko pantailatik taula gainera egin dute salto, eta emanaldiak eskaini dituzte Ramalan bertan, baita Haifan, Akan eta Nazareten ere.